Lizarrako ibarrean kokatuta Iruñatik 50 kilometrotara, Baletare zizena dute ere bere baitan. Horrela ziztu bizian Oteizara etorri gara zuen etxetara, hemengo dizdira eta sarma ekartzeko elkarrizketa interesgarrien bitartez. Emaitza ikusi nahi, ba ez mugitu asteargoaz eta. Maider, zemuz? Kaixo, oso moduz. Oso gustora gabiltza usted Idoia parkean gaudela eta Idoian parkean gaudelako Oteizan, ez? Bai, Idoia parkea da hau. Idoia parkea ditzen da hemen Idoiako putzua zegoelako aintzinean eta horregatik eman zioten Idoia izena parkeari. Aha, ez dakit leku aproposa den, bueno, ez dakit gazteentzat, helduentzat, etortzeko lasaitasun eta parkearen bila etortzen direnentzat. Bai, gu gazteak ginenean, beti hemen, onera etortzen ginen, hau zen gure topagunea, hori da. Eta oso gustora egoten ginen hemen, pues, lagunekin, eta, bueno, eta nahi baduzu lasai egon liburu batekin, egunean zehar, pues, esertzen zara hor banku batean, eta ere oso gustora egoten zara. Hori da, pizkate. Lasaitasuna handia dago hemen. Pakea, ez, lasaitasuna esaten dezun bezala eta ikuspegi itzelak ere, ez? Aurkitu ditzakegu hor Urramendi mendia, Urbasa mendilerroa, kontaiazu. Bai, hori da Urramendi mendia, gero handik jare Urbasa mendilerroa dago, eta Morentin, Muniain, Dikastelu, herri guztiak ikusten dira hemendik, oso bista polita dago hemendik. Ikuspegi politak, ez dakit maitaleentzat ona etortzeko gerturatzeko ere edo? Bueno, maitaleak hemen, ez dakit, oso intimitate handia edukiko duten, jende asko etortzen da gauean, jende gaztea, azten zarenean erretzen, eta bueno, eta beti hemen egoten ginen gaztea ginenean, eta oraindik ere jendea dator. Orduan maitalentzat ez dakit oso aproposa den. Oso aproposa denik. Bueno, nahi behar zupizkate, ja ikusentzuleak kokatzeko eta bar, Oteizan gaudela, Oteiza izena nondik dator? Zer nolako sustraiak ditu izen honek? Oteiza izena euskal jatorria dauka. Naiz eta orain euskeraz ikastea hemen eta euskeraz hitz egitea oso zaila egiten zaigun Oteizako jendeari, Oteiza izena euskal jatorria dauka. Ota edo Ote izenetik dator eta hau Brezo edo Argoma, baliteke edo. Hori, bai, argoma, ezan nahi du. Eta hori da, dakigun gauza bakar. Badakit, bueno, Oteizarrak zeatela, eta baita baleontzarrak edola, badakit baleontzearekin badagola horrelako kondaira bat, ez? Bai, baleneros deitzen digute, hemen gertatu zen, historia, hemen Idoiako putzua zegoen, eta, bueno, iluntzean, ekasari bat pasazen hemendik, eta putzuan ikusi zuen mugitzen zerbait mugitzen zela. Orduan, korrika herriraino igo zen, pentsatzen bale bat zegoela putzuan. Orduan, herri osoa jaitsi zen, makilekin, eta, bueno, balea harrapatzera. Eta hurbiltzean konturatu ziren ezela balea. Astoei gainean jartzen zaien zakua gauzak eramateko, hori zen, orduan, bueno. Beraz, pizkat, izorratu zioten kondaira edo horren oihartzuna edo. Orduz geroztik, jeneros deitzen digute. Eta zuek arro zaudete, ez? Bueno, bai. Zizien horrekin edo. Bai. Gustatzen zaizue gehiago horrela ditza Oteiztarra baino edo, bueno. Bai, jeneros, bai, beti. Gainera ere, badaukagu, egin dituzte pegatina batzuk, otxean eramateko, bale bat dela, orduan, bai, gustatzen zaigu jeneros deitzea, bai. Oso ondo, bueno, nahi badezu, ekonomiari orain, jo, diezaiok egu, bueno, zen olako evoluzioak du hemen ekonomiak? Pues ekonomia hemen aintzinean, bai, eguneko eguna, nekazaritzatik bizitzen zen. Baina gaur egun ja industria hasi zenetik, jende gehienak industrian edo zerbitzuetan lan egiten dugu. Hemen Oteizan industria oso gutxi dago, orduan kanpora joan bargara lan egitera. Edo Iruñara, edo Lizarrara, baita ere igual Tafallara joan gaitezke, baina hemen Oteizan gehien bat industria eta zerbitzuetan lan egiten dugu. Naiz eta oraindik badagoen jendea nekazaritzatik bizitzen dena, baina gehien bat
gehien bat industria eta zerbitzuetan. Eta turismori buruz, ez antzeko? Ez dago turismorik hemen ere, ez dago turismo handia. Landetxeak edo lagutxe. Landetxeak, ez, bat egongo da herri osoan, eta bueno, ez dago, ez dago landez, ez dago turismorik hemen. Zure ustez, suspertu beharko litzateke hemengo turismoa edo landetxeak? Igual bai, gutxienez, herria gehiago mugitzeko, azkenean, oteitza da, eta ez basoaz kanpora, ez daukazu oportunitaterik beste gauza bat egiteko orduan, bai. Igual... Indartu beharko litzatekela, ez? Eta indartzeko ez dakit festak ere aitzake moduan erabil daitezkela, edo badakit hemen, bueno, festa bat baino gehiago baditu zuela, bereziki maiatzean... Bai, bi festa nagusi daude. Bat maiatzak lehenan, jaizten garela erromerian Santirsoko baselizaraino, erritik erromeriara ibiltzen jaizten gara, eta han, bueno, mesa bat dago, mesa ondoren, bakoitza bere familiarekin, elkartzen gara, eta, bueno, bazkaldu egiten dugu han. Egun aparta edo esagit. Oso egun polita da. Gero, azte buruan, festak dira. Festa gauztentzako festak, eta, bueno, eta helduentzako ere bai. Helduentzako ere. Zer nolako ekitaldiak egiten dituzu egun horietan, ez da egite, bazkari eguna, bueno, bazkari potoloak, ikuskizunak, kontzertuak. Bai, egoten da ikuskizunak, kontzertuak egoten dira enparantzan, herriko enparantzan, orkesta dator, eta, bueno, herriko festak, herri guztietako festak bezala. Oso festa politak dira herriko entzat, bai. Oso ondo pasatzen duzu, familiarekin egoten zara, lagunekin egoten zara, eta, bueno, oso festa politak dira. Eta gero bere badaude, Mikel Deunaren jaiak, hori jaia nagusiak dira. Antzinean, 1974 arte, irailean egiten ziren, irailak 1929. Baina gero instantzia bat egin zuten herriko biztanleak, eta abuztura pasa ziren, orain abuztuak 19 hogeian hasten dira. Eta festa hauen esan nahia edo zentzua, nondik dator edo... Mikel Deunaren festak dira. Orduan horregatik ziren irailean eta orain abuztura pasa dira. Eta ez dian entzutetsuak bestearekin konparatuz, alderatuz edo bueno? Dira garrantzitsu, maiatxean... Maiatxakoak besteak baino. Maiatxakoak dira, bai. Beraz, etorri behar gara, ez? Naita nahi ez dastatzea edo gozatzea. Gainera, lehenengo egunean, Elizako zuaiztian egiten ditugu kalderoak eta kuadrilarekin, eta oso egun polita da. Giro polita? Bai, ez? Beno, batukada bat egiten da, edo, bueno, eta oso ondo igarotzen dugu. Bueno, saiatuko gea etortzen. Mila esker denagatik, Maider, eta, bueno, segituko dugu gure ibilbidea hemendik. Bale, mila esker, etortzenatik, ale agur. Ia konturatu gabe saioaren erdian gaude, ohiturei jarraituz arkitektura eta honen zabalkundea hemen Oteizan nolakoa izan den jakiteko horri eutsiko diogu hurrengo elkarrizketan. Maite, zemuz? Oso ondo. Oso gustora gabiltza, Oteizan zuen herrian ezagutzen eta orain arkitekturaren txanda dator horregatik hemen gaude San Miguelen Elizaren aurrean. Konta iguzu zenolako zelebrekeriak ezaugarriak dituen. Ba, ikusten dugunez, Oteizako Eliza oso Eliza simplea da, ez du ezer askorik... Apartekorik hori da. Baina esan dezakegu hori 16. mendeko Eliza dela, baina mende desberdinetan eraiki zutela. 16. mendean hasi ziren eraikitzen eta bukatu zuten 19. mendera aldera. Orduan, nabaritzen dena, aipatu dezakeguna da hori, 16. mendeko harria zein den oso ongi nabaritzen dela, oso uniformea delako, eta 17. mendeko harrirari dagokio denez, esan dezakegu desuniformeagoa dela. Eliza honekin egin zutena zen, lehenengo aksidea eta kruzeroa eraiki zuten, eta diru faltagatik itxi egin zuten. Orduan, Eliza herriarentzat txikia gelditzen zenez, nabea eta dorrea eraiki zuten. Dorrea altua, ez? Ikusi dezakegun moduan, edo bueno, edo ez da oso altua. Igual eraiki edo bukatu gabe dagoela esan dezakegu. Zergatik, berriro ere diru faltagatik. Dakiguna, Eliza honen estiloa dela estilo baskongado esaten dutena, eta estilo baskongado esaten dugu dela,
Durangoko kantero batzuk eraiki zutelako. Bizkaitarra, edo kanpotarra. Hori da. Baina hori, pues eraiki zutenak esan dezakegu euskaldunak. Zirela, horregatik estilo baskon gado dela esaten dute. Nega duzu Eliza batetik bestera, jo dezakegu orain, San Miguel Elizatik, bai. San Salvadorrera. Goiko partean, badugu San Salvador edo Santa Barbara Eliza deitzen dutena. Izen desberdinak ditu. Bai, bi izen ditu, baina gehienetan San Salvador Eliza. Eliza dagoen tokian, dakigunez, 11. mendean beste Eliza bat zegoen, baina Santxo Laugarrenak Lizarrako monasterio iratxeri eman egin zion Eliza hori. Orduan geroztik aurrera, pues aldaketa pia bat jasan ditu Eliza horrek gaur egun arte. Eta Eliza horrek asko sufritu zuen, pues guda edo beste gauzengatik, eta 1726. urtean bateratu zuten San Miguel Elizarekin. Eta hangoian ez zen zeremonianik, ez Elizarik egiten. Aipatzeko dola ataria. Aipatzekoa da, eta ataria neoklasikoa dela, eta oso Eliza txikia dela. Eta bigarren guda karlistan, ejertzito batek okupatu zuen Eliza hori. Ejertzito, ez dakit, liberala edo hor sartu ziren? Ejertzito liberala, bai, okupatu zuen. Beraz, ere historia hor sartuta dago, ez? Bai, Elizaren aipatzekoak ez dira asko, baina horren barruan badugu historiaren aztarnan, bai Elizan, eta baita ere Elizaren inguruan ere, orain hori eskola eta eraiki zuten, baina aspaldiko argazkietan ikusi daitezke nola oraindik dauden higeten armarriak eta hondakinak eta aztarnak. Nagadezu, Elizak, eusten ditugu, ez dakit baztertuta, orain txiki batera jo behar dugulako, baseliza batera nio, San Tirso deitzen dena, ez? Bai. San Tirso uste dugu, ere hemen Oteizan dena uste dugu. Uste dugu herri txiki eta xume bat zela, eta hori desagertu egin zela herria, baina Eliza gelditu zen. Txikia da, San Tirsoko Eliza, barruan ere ez dago ezer, baina herriko jai txikietan erromeria gisa egiten dugu San Tirson. Eta han, meza egiten da, eguraldi ona baldin badago kanpoan eta bestela barruan. Eta gero, txaranga, parranda... Eta denetari, parranda eta bar. Ez da egite mengoak edo mengotarrak, kiroltzaleak zareten ala ez? Bai. Zatezakegu. Galdetzen dizut bereziki, zapaltzen ari galen lurra, hemendik ikusten badien dugun barrenian pilotaleku bat daukagu edo zuen pilotaleku zarrena zela, ez? Iraganean edo aristian. San Miguel Eliza bukatu zutenean, horrez geroztik egin zuten sakristia edo nire atzeko etxe hori. Eta hemen zapaltzen dugun eremua esan dezakegu izan zela herriko lehenengo frontoia. Eta hemen elkartzen ziren garai hartan gehien bat gazte mutilak edo gizonak, hori eskupiotan edo zestapotetan jolasteko. Eta gaur egun frontoia edo pilotalekoa beste leku batera eraman duzu, ez? Bai, poliki ez lodeldegira eraman dute. Baina hemen gelditzen da eta ez dakit noiz baitetan jokatzen dezuen, edo bakarik ondare bezala. Hori, herriaren herrialdean dagoela, bitabernen artean eta udan eta hemen elkartzen garela pilotan jolastera. Aipatzekoa da hemen, esatea, frontoiago baino lehenago, hemen ikuste ditugun zuaitz zauen ere muan larre txiki bat zegoela eta horri deitzen zioten larretxiz. Eta larretxiz hori zatituta gelditzen zen herriko errepide nagusiaren gatik. Eta gero ja eraiki egin zituzten harrizko zutabeak edo hemen ikuste ditugun eskailera. Eta larretxiz honek ere batzen zuen bai Eliza, bai udaletxea. Hemen ikusi dezakegun udaletxea ere iraganean baserri bat zela. Bai. Entzutez edo izatez. Udaletxearen barruan ikus daitezke haintzineko udaletxeko argazkiak eta oso ongi ikusten da baserri baten antza zeukala, ez? Nola baserri haundia zela bere harriekin, harri landuak gainera, baina gero erabaki zuten 20. mendeko daukagun eraikin hau. Egitea, kuriosoa, ez? Bai. Da, ez da, baserri batetik udaletxea, ez? Bihurtzea edo. Bai.
baina hori... Ez da leku askotan ikusten edo, bueno... Ez da leku askotan ikusten, baina hemen antzeman edo ikusi dezakeguna da, pues, Oteizako herriak ez duela askorik egin ere, pues, aztarna horiek edo antzinako irudi edo sormen horiek, ba, gordetzeko edo babesteko. Bueno, eta nola ikusten dezu, ez dakit etorkizuna edo hemendik 10 urte buruan, bueno, badakizu nik uste ondare sakona, interesgarria, mantentzeko ibilbideak edo badaude? Edo pues hori, ez dakit, hori gazteon eskuetan dagoela uste dut, eta pues nik uste dut gaur egun historiako gai edo ideia unitatera ditugula, orduan hemendik 10 urtetara, pues, ideia horiek garatuko direla edo gehiago sortuko direla. Bueno, ba, horrela izan bedi, mil eskerdanagatik Maite, eta bueno, beste bat arte, eta segituko dugu gure ibilaldia hemendik Oteizatik berriz. Bale, ba, aio! Bale, aio! Espero dugu izerdi askorik bota ez izana eta ikusitakoarekin animatzea ona etortzera eta paseotxo batzuen bidez disfrutatzea gu disfrutatu dugun moduan. Besterik ez, aio!